Dena den eta prezioen gorakadaren aurrean ekoizle asko ari dira esaten ez, azalera handiko saltokietan eta baita ere enpresa banatzaileekin prezioa gehiago izigotzearen zama hori euren gainean amaitu duela. Hori ala da? Behar bada, eurek dira gehien sufritzen da benak. Diez txikizek eta ez da oso antolatuta, beraz, ez daukate malgotasunik presioen gorakadak zuzenian urrengo zatira trasladatzeko, ez da. Baina esango nuke arazoa kate osokoa dela. Ez dela, behar bada eurek sufritzen dute gehiago, harin hau sentitzen dutelako produktuen igoera eta ezin dute igoera hori urrengo zatira trasladatu, baina bai ikusten duguna dela kostuen arazo bat dela, ez da demandako arazo bat. Eta orduen kostuak danantzako doaz goraka. Eta horrek zer daka, enpresak bizirik irau behar dute, margenak murriztu egiten dute, ze azkenean ez da komeni, ez da komeni ezin da, zerrai askotan, igotzen den neurrian azken prezioa igo, ze konsumo atzerak egiten du. Eta horrekin lotuta, antzeman duzue kontsumoan aldaketarik inflazio handiaren ondorioz? Orain arte, urtea, esan genezake, ondo joan dela, ikusi dugu udan, turismoa egon da, eta lehengo itxuretara bueltatu da kontsumitzailea. Azta kanpora joan da, bi urtetan egon gara, kalera joan gabe, kontsumoan ipetzen dut, areagotu indala, ez da, jenteak nahi zauen, disfrutatu eta kalean ibili. Orduan, horrek kontsumoa bizirik mantendu du. Hemetik aurrera, inflazioak gora egin dau, horrez, inflazioak gora egiten bat dau, hipotekak gora doaz, eta diru gutxiago dau gastatzeko. Horrez zerrekaten dau, azkenean, banatzaile handietan eta prezioak mantentzen dauz, ez igotzeko, eta promozio gehiago ikusten dira. Eta zer ikusten da gehiago bai, marka distributzailearen, banatzailearen markak gehiago igotzen ari direla. Merkeago direlako, eta prezioan, konsumitzaileak, garrantzi asko gehiago emoten dutxolako momentu hauetan, ez da? Marka zurien autua egiten ari da orain jendea. Guk, gure esperientzian ikusi dugunez, krisialdietan hori gertatzen da. Familiak asko sufritzen dutenak, orduan, produktu merkeagoak bilatzen dute, ez da? Eta beste familie batzuetan, ez da, eragina ez da hain handia, eta badago aukera bat, kalitatezko produktuak edo produktu gurmetak eta erosteko. Bere, lehen esan duten moduan, segunda zen momentutan, baina badago aukerak. Gehien sufritzen dutena dira erdian daudenak. Ez prezioan, ez kalitatean berizten ez diren produktuak. Eta horrek, azkenean polarizatu egiten da. Gero gauzak oberantza doazenean, berriro bueltatzen da produktu gehiago izaten, ez da? Zer nolako ondorioak dakar horrek industrian? Industrian, marka zuria erosten bada, beste ez da erosten. Orduan, promozioak egin beharko ziren, eta azkenean, dana da margenetan gutxiago irabazte edo ingreso gutxiago izatea, ez da? Testuinguru honetan, lehenengo sektorea da bereziki sufritzen ari dena, inflazioa, lehorten ondorioak, kezkaz bizi duzu, ze azkenean horrek bere eragina dauka kate osoan, dana dago lotuta, ez da? Eta ikusi dugu, kasu baten, esne ekoizleetan, esai rentable ateratzen, esnea ekoiztea. Orduan, asko, ekoizpen asko itxi egin dira. Estatu mailan uste dut urtero 120 bat ekoizpen izten direla, eta edo haragi behietara pasatzen dira, ez da haragia ekoizten. Horrek zer eragin doko, esne eskazia dagoela, edo egon aldala. Orduan, barazo bat daukagu. Zer horrek, beste katean ziak, beste prozesu batzu dagoz, eta adibide ezaguarri bada, ez da. Eta gara iraultzeko edo lehenengo sektoreak gehiago ez sufritzeko zen nolako neurriak hartu daitezke? Ez dakit, baina laguntzak jaso eta bizirik iraun dezaten, diru laguntzak eman edo administrazioetik lagundu, elikadurak ateko legea bete bebai, zer horrek esaten du,
katean zier, zati bakotxak edo begi bakotxak aurrekoari bere kostuak gutxienez ordaindu behar diola, ez da? Orduan, hori bete egin beharko zen, ingresoak izateko, ez da? Nekazarien eta abeltzaintzen sindikatuek esaten dute egoera horrela jarraituz gero agian lehen sektorerik gabe geldituko garela. Kezkagarria da egoera? Ni pentsen dut baietz, azkenean ez daukate, beste enpresa handiek eduki dezaten koltsoi hori edo malgotasun hori. Orduan, eta ganera ez da oraingo asunto bat. Lehendik ere, bazegoen lehen sektorea nahiko tensionatuta, orduan, pentsen dut arazoa serioa dela. Eta hori ez da inontzako ona, ez sektorearentzako, ez eurentzako, ez herrialdearentzako. Hasi dira, saltoki handi batzuk oinarrizko produktuen saski bereziak osatzen ez, prezio baxuagoetan. Zer deritzozu proposamen horri? Enpresa bakotxak bere kriterioak edukiko ditu, eta euren produktuen artean, ez dakot zer esanik. Bai ikusten dena da, lehi asko dagoela euren artean. Eta azkenean, olako notiziak eta apur bat, ez jakin horrek zer ekaten dago, konsumoa atzez botatzen, ez da, botatzea. Eta ganera, diru gutxiago badau, euren artean, lehia bat egon dezake, konsumitzailea euren gana ekarteko. Ez da, orduan, promozio aldetik eta olako gauzak emango dira. Baina hori, enpresa bakotxaren estrategia da. Eztabaidagai izan da ere azken hilabeteotan elikagaien prezioei muga bat ezartzearena, ikamik handia sortu duena, arriskurik aldu horrek? Lehenengo gauza da ezinezkoa dela olako gauza bat egite, ez da. Arriskua izan leke, alde batetik esaten dugu kostuak kate osoan goraka doazela, beste aldetik esaten dugu elikadura kateko legea betetu behar dela, orduan, ezin da prezioa dut ipini, eta beti gora doazen prezioa, hori baino gehiago badira, ez daka nondik eutxi, ez da. Eta gero bai, azkenean, noko ordaitzen dugu, emargen hori. Zaten dute, distributzaile handiak, baina, azkenean badakigu nola funtzionatzen duen, eta danak kate osoak sufrituko zuen, ez da. Egoera honen aurrean beraz, zen olako aukerak ikusten dituzu elikadura eskubide hori bermatzeko? Kontsumitzailearekiko? Bai, kontsumitzailearekiko. Ez dakit, beza jeitzi produktu batzuetan badagoia neko iztu, eta gero, retaileko enpresek eurek ikusiko dabe, nola egin dezaketen, produkturik eta egokienak eskuratzi, ez da. Badakit, eurentzako oso zaila dela prezioa ikutzea, eta mantentzen ari dela, margen horiek, produktu horien prezioak, ahalik eta behan egotea, ez da. Azkenean, prezioak egotzen badea, diru gutxiago dago eta kontsumoa sufritu egiten dago. Orduan, oreka bat ikusi behar da. Azkenean, konsumitzaileak bere eskubide auki behar da olako produktuak eskuratzeko, baina ezin gara ahaztu sektore osoa ere bizi egin behar dauela. Eta horrek enplegu asko sortzen dago, eta oreka bat euki behar dela. Bai eskuraga euki behar dira produktuak, baina mantendu behar dugu gure sektorea, bai. Kate osoa mantendu behar da bizirik eta egoera honean. Testuinguru konplexua, elikaduraren sektoreak bizi duena, hainbat erronkei aurre egiteko aroa, elikadura klusterraren arlotik, zeintzuk dira erronka nagusiak edo lanlerro nagusiak egunotan? Ikusten dugu, sarritan, esaten da moduen, ez da, arbolak ez dau basoa alderantz, ez dugula ikusten, ez da. Orduan, ikusi behar dugu, beriztu behar dugu, orain epe laburreko arazoak zeintzu diren, persioak eta margenak eta guzti hori, baina azkenean jasangarritasuna eta osasuna eta olako ardatz nagusiak ezin duguz burutik kendu, ez da. Eta nik uste dut, enpresei laguntzea konsumitzaileak eskatzen duen produktuak garatzea edo berrikuntza berriak konsumitzailearekiko begirada hori eukiz egitea, garrantzitsua dela, ez da. Eta bebai, salmentak, ez bakarrik gauza produktu onak egin. Gai izan behar gara, produktu horiek
konsumitzailearen gana ahalik eta era hoberenean eskuratzeko, eta euren arteko harremanak landu, digitalizazioa, nola barneratu hori, jentea behar da, bai lehen sektorean eta bai enpresetan. Olako aldaketak egin nahi baditugu, eta teknologia baldin badago atzien, behar dira, pertsona behar dira, bestela ez dago etekinek aterako. Orduan, errekak ez dira errezak eta, hor da hoz. Eta sektorea osasuntzu dago, esango zenuke? Bai, lehen esan duten moduen. Txarto doazenean, sektorea oso koipetuta dau, ingrazatuta dau, eta ateratzen da. Gauzak ondo doazenean, ez gara azten, ez gara disparatzen. Orduan, sektorea sufritzen ari da, imagina sufritzen ari dira, baina espero dugu gauzak hobetzea, ez da, etorkizuna optimista bezala hartu beharko genuke. Hala izan da dila, Jon Andere gaina,